Bai. Bai. Bueno, atzalde on danoi, ongi etorri gaurko bilkurara. Lehenik eta behin ja alderdiekin adostuta, lehendakari ohia izan dan Carlos Garaikoetxearen heriotza dela eta minutu bateko isilunea egingo dugu. Eskerrik asko. Atzo jakin gauen Carlos Garaikoetxea lehendakarian heriotzaren berri. Garaikoetxean imagina gure historian parte da, diktadura osteko lehengoko lehendakari izen zen, Gernikako estatutua onartuta gero Eusko Jaurlaritza gidatu zauena, eta gainera momentu erabaki horretan. Jaurlaritza horrek gure erakundien eta Euskal Autogobernuan oinarrisak jarri zituen, eta gaur egun ongizatean sinonimoak diesenak. Gainera, une politiko zailari aurre inbiarri izan zotzan, eta terrorismoan unerik ilunenak eta egoera ekonomiko eta industrial bortitzak bizizien garaiak. EAJ-PNV izenean aitortu nahi dugu Carlos Garaikoetxea lehendakariak Euskadiren alde indako lan dana. Agur eta ore Garaikoetxea lehendakari. Eskerrik asko Ander Garai, Jasone Giraldo. Ni bez naz luzatuko, nik uste dute esan beharreko gehienak esan diela ja, orduen labur, baina bihotzatik ez da. Euskal Herriko azken 40 urtetako historian mugarri izan zara lehendakari. Euskal Herriaren historiako une erabaki horretan bestelako edozein interesen gainetik nazioaren eta herritarren beharrak lehenetsi zituen politikari zintzoa. Zure karpenak oraindik ere eredu dira goi mailako politikagintzaz ari garenean. Dudari gabe gure historian aztarna sakona utzi duzu. Eta alor pertsonaletik, mai baten bueltan, ezaugarritzen zintuen hitzjario inbidiagarri horrekin, ahaztuko ez ditudan orotariko gaiez izandako elkarrizketa, anekdota eta kontakizun uneak. Doala hemendik, gure domiluminik zintzoena familiari, haren gertuko lagunei eta Eusko Alkartasunako alderdikide guztiei. Lurrak goxo-goxoa zaitzala, agur eta ore, lehendakari. Eskerrik asko. Hasiera emango dotza orduan gaurko bilkurari, lehenengoko puntua, 2029ko apirilaren 14ko bilkurari dagokionak eta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, epe luzerako kreditu eragiket... Onartu da la urgentziaz lantzi. Ados. Arrasateko udaleko osoko bilkurak 2026ko apirilaren 14ko data onartu zuen, epe luzerako kreditu eragiketa kontratatzea. Onartutako kontratazio espedientea 2026ko apirilaren 16an argitaratu zen Euskadiko kontratazio publikoko plataforman. Akats bat atzeman da eskaini daitekeen gehieneko diferentzialaren kalkuluan. Maileguaren batezbasteko bizitza kalkulatzeko orduan egondako akatsaren ondorioz. Horiek horrela, honako hau proposatzen da. Bat, zuzentzea epe luzerako kreditu eragiketa kontratatzeko espedientearen plegua. Kontrataziorako baldintzak honako hauek dira. Kapitala 26.040.000 euro. Gabezia epea 3 urte. Amortizazio epea 17 urte. Epea guztira 20 urte. Xedapen epea 3 urte. Eragiketaren batazbesteko bizitza 10,125 urte izan beharrean 11,625 urte. Gehienezko prezioa Euriborriru hilabete 1,1,4 izan beharrean 1,1 eta mugikortasun batzordeak honako proposatzen du.
Bat, Suradesaren estatutuetan egindako aldaketak onartzea aurkeztutako agirien arabera. Bi, gogoraraztea Suradesari honako baldintza hau estatutuetan jaso behar duela. Jardunaren 80% udaletik jasotako mandatuak izango direla eta giza baliabide propioak eta bitarteko materialak izan beharko dituela. 3. Estatutuetan estatutuaren aldaketa kontratazio profilean argitaratzea. Erabaki honen berri ematea eskualdeko gainerako udalei eta Suradesari. 5. Estatutuen aldaketa estatuko kontuhartzailetza orokorrari jakinaraztea erakundearen arrasteko udaleko hezkuntza kontseiluaren arautegia aztertu eta aldatzea. Horiek horrela pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. 1. 2026ko araudi plana aldatzea. 2. Aipatutako plana udal web orrian erakusgai jartzea. Interbentziorik? Aho batez. 5. Udaleko hezkuntza kontseiluaren arautegia onartzea. Hezkuntza batzordeak proposatzen du Arrasateko udaleko hezkuntza kontseiluaren arautegia ontzat ematea. Interbentziorik? Bai, Jasone, Giraldo. A ber, prestatu apur bat araudi hau nundi datorren bilakaera apur bat jentiek ulertzeko zer dan onartzen dana eta, pixkat argixia edukitzeko, ezta. 2023an gauzatutako herriko hezkuntzaren inguruko diagnostiko partekatuak hezkuntzak egun dituen erronka, hutsune eta beharrak zehazteko eta identifikatzeko 3 arlo nagusi jarri zituen erdigunean: euskara, inklusioa eta bizikidetza eta herri kohesioa. Horiei aurre egiteko hezkuntza ikastetxez harago komunitate osoaren ardurapeko zeregina izanik, hezkuntza formalaren eta ez formalaren eremuko eragileak elkarrekintzarako batuko zituen espazio bat eratzeko beharra zegoela ondorioztatu zen. Herri hezitzailearen filosofia berreskuratzeko beharra hain zuzen. Hori horrela, 2025an hezkuntza kontseilua eratu zen, eta egun garatutako plan estrategikoaren 7 lan ildoen gaineko hausnarketa eta lanketa partekatuan murgilduta dago. Plan estrategiko eta ekintza planen lanketa eta garapenerako espazio iraunkor bat eratuta bazegoen ere, ezinbestez eta legearen markoan, udaletik augustiaren ardura eta jarraipen politikoa esango zuen beste entitate bat sortzeko beharra eragin zuen. Tokiko hezkuntza ekosistemaren gobernantza partekaturako organo iraunkor bat alegia. Aurrekariak aztertu ziren eta beti ere legearen markoaren baitan Arrasateko udalaren ahalmenetatik bideragarria zela adostu zen. 2010an onartutako udal hezkuntza kontseiluaren berreskuratze eta araudiaren eguneratze eta egokitze lanari ekin zitzaion. Hortaz, gaur hemen onartzen duguna, herritik eta herrira eta alderdi guztien adostasunez, Arrasateko haur, nerabe eta gazteen hezkuntza eskubidea bermatzen laguntzeko eratu den udal hezkuntza kontseiluaren araudi berria da. Eta amaitzeko, hemendik eskerrak emain nahi dizkiegu hezkuntza komunitateko eragile guztiei prozesu osoan zehar erakutsi duten lanerako prestutasunagatik eta egin duten esfortzu handiagatik. Udal hezkuntza kontseilu hau elkarlan horren emaitza da eta argi erakusten du hezkuntza herriaren motorra dela. Eragile guztien implikazioari esker, gure haur, gazte eta nerabei aukera berdintasuna eta ongizatea bermatuko dien ekosistema indartsu bat eraikitzen jarraituko dugu. Herri gisa ditugun erronkei erantzun bateratuak emanez. Eskerrik asko. Beste interbentziorik? Ados, aho batez. Eta 6. alkatearen erabakien berri ematea, eta 7. galdeta eskaerak. Galdeta eskaerak? Orduen amaitutzat emango dugu osako bilkura. Eskerrik asko. Ya lo siento, ya lo siento.